bitartez. Amen. Bedenkatua zu, bedenkatua zure semea zu jaun arzuaren ate, targiaren egon leku, Virginia zuk emandako semea gaitu salbatu. Bedenkatua zuen emakumeen artean, eta bedenkatua zure semea bezu. Bakearen jangoikoak santu egin zaitzatela, eta errurik gabe gorde dezala zuen izate guztia, zuen espiritua, zuen anima eta gorputza, Jesu Kristo gure jauna datorren arte. Jesus jauna bai atoz, Bere ama eman zigun jaunak, eta bera dugu gure babes eta itxaropen. senide maiteok, bederatzi aurreneko saigarren eguna burutzeko asmoz bildu gara otoitzera. Esperantzak alaia eta arduratsua izan behar du, baina baita erreinuaren langile ere. Jainkoak giza historiaren bihotzean jarri gaitu, hor erreinua eraiki dezagun. Paskuaren emaitzak eutsita egiten du lan esperantzak. Pazientzia handiz, jainkoari ekimena utziz. Otoitzari lotuta, jainkoaren duainarekin gabiltzala aitortuz. Eta neurri honez, munduko pobreenekin bat eginda. Kanta dezagun uste honez eta esperantzaz. Ama ospatzen zaitugu zure semea epandenu. Makurezazu jauna belarri hori entzun nazazu, giza gaixo eta behartzu bainauzu. Nere jainko zaitu errukinitaz jauna, zuri deiez atergabe ari bainaiz. Ala ezazu oroio benarima, zugara baitatu jauna nere anima. Ona baizera jauna eta kupibera, deitzen zaituzten guztientzat ongi nahi ez betea. Entzun jauna nere otoitza, adik ere eskariaren motza. Egun larrian deikari nauzu, entzungo bainauzu. Zure bidekorik ez da jauna jainkoeta, zuk eginen antzekorik ez da eginena. Egin dituzun atzerri guztiak, etorriko dira jauna zu gaur estera. Eta zure izena ospatzera. Handia zera da mirari ginen,
zure bidea erakuse zaidazu jauna, zure gian ibil nadi. Emaiozu leialtasunan ere bihotzari, zure izenaren beldur izan dadi. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Jauna bioz dizkizut eskerrak emango, nere hitzak entzun dituzulako. Nere siegiko dizut laikenuen aurrean, aurkeztuko naiz zure jaurezke saltuan. Eskerrak emango dizkiot, zure izenari, onatza leiala zeralako. Zure izan baitu zure izena, egin handiako. Otsegin izunean entzun induzu, eta nere bihotzean kemena indartu duzu. Eskerrak eman bezaizkizuen jauna, nureko errege, zure lauko hitzak entzutea. Ospa bitzate jaunaren bidea, haundia da jaunaren dirdaia benetan. Benetan garaita jauna, umilari dio begiratzen, arroa berriz urrutik dute zarutzen. Larrialdian abilena zu bizkortzen apzu, nere etxaien azerren aurka eskua didazu luzatzen, eta zure eskuinak nau salbatzen. Bukatuko du jaunak nire alde hasia, erainiko dago jauna zure maitasuna, ez eskutik utzi, zure eskuz egin duzuna. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari, hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldi eta gizaldietan, amen. Doa zuzera goragarri, hauna baitzaitu, zuen izaren apagarri.
San Mateoren evangeliotik. Orduan, azken auzian, erregeak eskuinikoei esango die, zatozte nire aitaren bedeinkatuok, hartzazue munduaren sortzetik zuentzat prestatua dagoen erreinua. Goxe bainintzen eta jaten eman zenidaten, egarri eta edaten eman, arrotz eta etxean hartu ninduzuen, biluzik nengoen eta jantzi egin ninduzuen, gaixo eta bisitatu, kartzelan eta ikustera etorri. Orduan zintzoek esango diote, jauna, baina noiz aurkitu zintugun goseak eta jaten eman genizun, edo egarriak eta edaten eman, eta erregeak erantzungo die, benetan diotsuet, nire seniderik txikien hauetako edozeini egin zeniotena, neuri egin zenidaten. Jaunak esana. Frantzisko aita santuak zioen, denboren zeinuak, itxaropen zeinu bihurtu behar ditugula. Eta itxaropenaren lehen zeinua bake falta da. Bakea bihur dadila bake munduarentzat, gizon emakume guztientzat. Gure gizarte hau gerraren tragedian murgildurik aurkitzen baita. Etorkizunari itxaropenez begiratzeak ere, esan nahi du, bizitza ikuspegia besteekin partekatzeko gogoa izatea. Eta berak dio, tristuraz egiaztatu behar dugu, egoera askotan ikuspegi hori falta dela. Eta horren lehen ondorioa bizitza transmititzeko gogoa galtzea da. Eta hala, jaiotasaren jetxiera kezkagarria gertatzen da hainbat herrialdetan. Eta horrela ikusten dugu, mundura itxaropen mezu batekin iritsi beharko genukeela. Espetxeratuta bizi direnak, askatasuna eta giza eskubide oinarrizkoenak falta zaizkienak, gaixoak eta ospitalizatuak, etorkinak, alde guztitik bizi bila dabiltzanak, eta eguneroko ogiaren bila itsasoan hiltzen direnak. Hoientzat gure lehenengo begirada. Egunero aurkitzen ditugu pertsona pobreak edo pobretuak, eta batzuetan gure bizilagunak izan daitezkeenak. Askotan ez dute etxe bizitzarik izaten, ez da egun bakoitzarako behar adina janari ere. Askoren bazterketa eta axolagabekeria jasatzen dute. Ez dezaguna ahaztu, pobreak ia beti biktimak direla, ez erraldunak. Ederra zera Maria, eta jatorrizko errurik ez da zuga. Eta jatorrizko errurik ez da zuga. Zu Jerusalengo dirdaia, zu Israelgo arraikazu, zu gure herriaren handitasuna, zu eta maiak
Senideok, esperantza langilea da, baina askotan nekea sentitzen dugu, gure esperantza erori egiten zaigu. Otoitzean bihotza ireki eta eska diezaiogun jaunari erreinuaren lana pobreen alde egiteko adorea. Konpromisoz eta neurri honez bizitzeko argia eskatuz, esan dezagun denok batera, egin gaitzatzu zure erreinuaren langile. Egin gaitzazu erreinuaren langile. Jauna, gure esperantzari mundua berritzeko eginkizuna eman diozu. Emakuzu zure erreinuaren lana gogo honez eta konpromisoz egiteko bihotza. Gure mundu honetan zure berri ona atergabe ereiteko iraupena eskatuz esaten dizugu egin gaitzazu zure erreinuaren langile. Jauna, askotan pazientzia galdu eta ondo ez urdurian geure buruaren beharrak bakarrik ikusten ditugu. Emaiozu zure Elizari gizartera begiratzeko ausardia, bere buruaz ahazturik, zure erreinuaren alde lan egin dezan. Zure Eliza mundua berritzeko legalmi izan dadila eskatuz, esaten dizugu. Egin gaitzazu erreinuaren langile. Jauna, gure gizarteak hainbeste ondasun eta gauzaren artean asekerian erortzeko arriskoa bizi du. Emaiezu gizon eta emakumei neurri honean bizitzeko argia eta pobreen zoria gozatzeko bihotzona. Gure gizartea gogoan dugula esaten dizugu Egin gaitzazu erreinuaren langile. Jauna, Maria gurutzearen ondoan ikusten dugu. Azken erainoko konpromisoa erakutsi digu. Sortu ezazu gizon emakume guztien bihotzean mundu zuzenagoa egiteko konpromisoa. Denotzat zure mundu berria egiteko adorea eskatuz esaten dizugu. Egin gaitzazu erreinuaren langile. Jauna, eskerrak ematen dizkitzugu zure erreinuko langile izateko aukera du gaituzulako. Emaguzu egin diguzun deia ongi burutzeko behar dugun adorea eta sendotasuna. Ez dezagula pobreen mundua galbidean utzi. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulceo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filiae, a te suspiramus, gementes et plentes, in a lacrimarum alve. Ella ergo advocata nostra,
gure alde jainkoaren amadore horre. Maria bitarteko, jaunaren grazia lagun dakigula beti.